Gure emanaldi honekin jarraitzeko urrenez urren dantza hauek egingo ditugu, bai? Txulalai, Polkapik eta Altza Felipe. Mesedez eta ahaztu baino lehen, Regina Arrieta hurbildu erraldoiak dauden tokira, mesedez. Venga, eta aztera hogazeta. Zenbat urte, 37 urte isa, Reginarekin itxuanak ikastolan musika irakasle. Hainbat eta hainbat ume eta gaztetxo pasau bera bere klasetatik. Eta uste dut, danok egongo berala dago, gure kultura musikalan oinarrixa berak eman zigula. Danok akordauko bera nola ikasu genuen noiz sartu leiken eta noiz ez kontzertu batera, noiz erten leiken eta noiz ez. Akordauko zerate danok klasikuen posterraiekin, hangen euskan guri begira klasian. Makilla bi kolore duen aura, arbelian erabiltzen zabala, panderua, zela erabiltzen zaban gure ritmoak markatzeko. Eta, bueno, musika klasikuan bakarrik ez, lehen pausuak eman zitsuan baitza ere, garaia itan, hain ezaguna etzan musikoterapian. Eta arrarua itxen zitzaigun garai hartan, askotan, berakin klasean itxen genuna, baina gero gaur egun leku askotan aplikatzen den teknikak itxen hasi ginean berakin. Eta, bueno, gaur hemen gaude, ni ikasle hori bezala eta gaur egun ikastolako kontxelo rektoreko lehendakari bezala, zuri eskerrak emateko. Eta, euskal kulturari eta euskal inauteriari indioson ekarpena agerikoa da. Hemen gaur ikusten duguna eta urtero ikusten duguna inauterietan eta ikastolako beste hainbat ekitalditan, zure ondarian erakusgarri da, jodaripez. Eta horretarako etorri gera, eskerrak ematera, besterik ez. Ez dut luzatu nahi, eta eskerrik asko, Regina, besterik ez. Bat ginen, bai musikanderino bezala, urratzak igual importantiena, musikadetik, ze musika ipini, nola dantzatu. Gaur hemen borobilak ikusi detenean egiten, guk asmatu genuen, porque iristen ginen plazara, eta borobilak egin umieri, eta zander, madre bat. Eta asmatu genuen, eskua eman da hileretan, nola modu egoki batetan, itzen genuen borobila, simple gauza guztiak ere eraman genuen, baina beti ekipo irakasleen laguntzarekin ni izan arren pizkat horrera eramaten abana sedantza, nola, zer eta hori dena. Así que, euron guztientzat ere txalo bat, ni bakarrik ezin izango nabalako hori. Eta egia da, beti euskal inauteriak, euskal mundua, euskal gauza, hemengo folkloria saiatu naiz gauza guztietan sartzen. Mila esker. Egin dola nago antente, baina oportunidade eukidut ere dantzan egiteko.
eta asko gustatzen zait, dantzan egitea. Pentsauna ban, eitxea, trakea huze, otzagabian, hango dantzatalean, zuzentzen dabana da bobo, taka izena, trake hau, eta orduan pentsatzen daban, ondo datorki etortzen zitzaidala, eta orduan inaban, eta izan zen, beste personaje bat, inkorporatu zena, eta gaur nire biloba dakar, eta nire biloba hemen alguan, baina biloba nire trake horik kostau jatan asko egitea, baina luzidu du urte askotan. Eta usten dut, nire personakin zikoala, ero momentu harretan bentsat, hori representatzen da. Mila esker.